Baina zergatik gertatzen ote dira hitzen arteko desberdintasun hauek. Zein da zure iritzia, Ibon, edo zer iruditzen zaizu zuri? Gizartea matxista baldin bada, hizkuntza matxista izango da. Eta gizartea aldatzen da neurrian, hizkuntza aldatzen da. Lortzen badegu gure gizartea zain matxista izatea, horrek berehala izango dula erantzun bat edo isla bat hizkuntzan. Beraz, mendeetan metatutako sexismoaren aberitu daiteke hiztegietan, eta hori nola konpondu liteke? Hitz berriak sartuz, esanahiak erantziz, esanahiak kenduz? Hor erremedioa, da, saiatu kanpainak egin matxismoaren kontrakuak. Orduan, ikidozka potruak automatikoki desagertuko da hizkuntzatik. Hori da bide zuzenena, goitik beherako bideoiek nolabait ez dira gizartera errex aileatzen. Indarra egin behar da ideologikoki matxismoaren kontrako gizarte baten zeran, ez da. Ibon, baina nola sartzen da hitz bat hiztegian, edo nola erabakitzen da hitz bat hiztegitik ateratzea? Erabilera. Akademia batek, adibidez, bai euskaltzaindiak, bai Espainiakoak edo Frantziakoak, beti konservadoriak izan behar dute. Ze hitz asko moda kontu baten ondorioa dira eta irauten dute gehienea jo eta ere irauten dute belaunaldi bat. Ni neu hiztegile bezala lasai. Beti dago hitzak sartzeko denbora. Eta karo, bestia da, azken modara egokitzea eta ez zait iruditzen oso jarrera egokia. Eta orduan, zer gertatu beharko litzateke plazandre bezalako hitz bat hiztegian sartzeko? Erabilia izatea. Erabiltzen da neurrian, hiztegian sartuko da. Azkenean gu, hiztegileok, erabileraren notarioak gara, besterik gabe.